Ekipo, bitu, domekar arte plan bat eskainiko zuet. Trintxa zurlanketa tailerrekoek, erakusketa bat egin dauria, hemen Muguru kalean, ikusiko zuez, elako artistak deko guzen barruan. Batzuk ikasten gabiz, bai artistak oin ikusiko zuez. Torre! Trintxa elkarteko 5 tailistek antolatu dauri erakusketa, hemdeko uz 3. Ángel, César eta Toño. ¿Cuántas obras hay? Zenbat dauz? Sí, más o menos entre 75 o 80 piezas. Egurra bakarrik ez, burdinezko beste pieza batzuk, artista hutzak. Horario, ¿hasta cuándo? Horario, hasta el domingo a las 8 de la tarde. Galdakaoko trintxa zurlanketa tailerra ondala 16 urte osatu zen, eta tailerra bera edo beraiek lana, bekeako eskoletan egiten dauria, arratzaldero batzen dira bertan, ez bakarrik 5 bazkide hauek, baizik eta bestelako ikasleak garenak, ikasten gabizenak edo zaleak garenak bai. Bertan egiten daurien lana, danatarikoa, eskulturak, kuadroak, herramientak, musika tresnak, ikuste duzu bai musika tresna hauek ez direla bakarrik erakusketarako, baizik eta erabiltzeko bai, eta jendeak aldauzena erabili eta ondo afineta dauzenak bai, eta saldu baino beraiek afizio moduen, zaletasun bezala egiten daurie. Domekar arte ez teko zuez ereginik, etorri ona, eta euki eskero be, tartetxu bat hartu, etorri merezi dauela.